Kaixo, hasieran aipatugun bezala, orain Peio Fernandezekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egunon, ongi, arrazongi, zuekin, Xaloa telebistarako, bizka bat argitzeko zertan datza liburu hau, orain argitaratu dugun liburu hau. Aurten, okerez banago, egun urte betetzen ditu Elizondoko Elizak, ezta? Eta aitzaki horrekin liburu bat idatzi duzu. Hoize izan da. Aurten, 1928an eraiki zen Eliza berria, eta aurten beraz mendeurrena dugu. Eta hori dela eta hori gaitzarkia hartuz egin dugu liburu hau, baina liburu honek ez du bakarrik gaur egungo Eliza, baizik eta probestu du, eta itzaki bezala, probestu du egiteko Elizondoko ondare erlijiosoari buruzko ikerketa integrala, eta orduan horren arira hartu dut 16. mendeko Eliza, eta hori aztertu, zeren oso momentu garrantzitsua izan zen, eta errenazimentua baztanen ikaragarrizko garrantzia izan zuen, Ziga, Garzain, Lekadoz, baina orain ere Elizondo gehintzen dugu, gero ikusiko dugu zertan datza berrikuntza horiek. Gero, Maurizio Berekotxea osko, zer hon izan zen oso parroko, Elizondoko parrokoa, Elizondoko apaiza, baina oso garrantzitsua ere bai, zen beraz zegoen konektaturik goreneko hierarkiarekin, eta orduan nola izan zen posible Eliza berri hori eraikitzeko, eta hortaz aparte, gero ja Eliza berria, gaur egun duguna, pixka bat eklektikoa eta bere estiloa aztertzea, eta hor dauden artelanak aztertzea, eta gero baselizak, hilerria, eta baita ere Aste Santuko prozesioen pausoak. Pero ere dinamikoa da liburua, ez? Txertatu dituzu hor argazki pila, ez dakit erakutsiko... Saiatu gara, hornitzen argazkiko materialarekin, zen hori oso garrantzitsua izan zen, izatea bisualki ere nolako izan zen 16. mendeko Eliza. 16. mendeko Eliza horrek izugarrizko garrantzi izan zuen. Zeren, pixka bat testu inguru aztertu behar da pixka bat lehenago, eta horretan erran beharko dugu nola, baztanen 16. mendean 1572 arte zegoen Baionako Elizbarrutian sartuta. Eta momentu horretan, aterako da Baionatik eta Iruñeko Elizbarrutian sartuko da. Eta egingo da Baztango arziprestazgoa. Horrekin batera, bere menpekotasuna Urdazubiko monastegitik, zen monastegio izan zen jaurerria eta bera bazuen jurisdizioa, bai politikoki, bai administratiboki, bai legalki, orduan, eta batez ere zergak gogoratzeko, eta horretan egin dudan ikerketa nola agertzen diren auziak, pleituak eta kexak, zeren primiziak ordaindu behar zuten. Eta gero bertzaldetik, politikoki arras momentu garrantzitsua da 16. mendekoa baztanen ere, zeren momentu horretan sortzen da lehendabiziko ordenantzak. Zeren 16. mendean herri bakoitza bazituen bere ordenantzak propioak, baina 1603an, beraz 17. mendearen hasieran bateratzen dira. Orduan ja agertzen dira ordenantzak bateratuak, eta agertzen da gure izaera propioa, batzar nagusiko erakundearekin, eta orduan baita ere alkatetza, behin betirako alkatetzak mozu egin zen, eta orduan batzarren bidez hasi ziren alkatetzak aukeratzen terna bat, 3 pertsonen artean, eta gero erregeordeak aukeratzen zuen. Beraz, hori izan zen Baztango konstituzioa, orduan momentu hori ere izan zen arras garrantzitsua. Gero ja, 16. mendean ere bukatu egin ziren Erdi Aroko gerra zibilak, eta izan zen ekonomikoki goraldia, eta baita demografikoki ere. Izan zen hazkunde demografikoa
garrantzitsua, naiz eta puntualki gero ere izurriteak zerbait jaitsi egin zuten. Eta honekin batera, pues orduan, goraldi honekin, 16. mendean, eraiki egin ziren Baztango elizak. Lehen aipatu dudan bezala batez ere ziga, denok dakigu ziga zer nolako eliza, herri hain txikia izanik zer nolako eliza ematen du katedrala dela, Lekaroz eta Gartzainen. Eta gauzari garrantzitsuena da nola, Italiako errenazimentutik ekarri zuten adibidez maskor gangak eta terzeletedun ganga, hori dira bi ganga oso bereziak, eta nola ezarri zuten eliza horietan. Baina, guk ez genekien, eta hori da nire hipotesia, Elizondon ere, zeren zigak eraiki zuena izan zen Juan de Villarreal, eta hori izan zen Elizbarrutiko trazista, garai hartan ez zen arkitektua baizik eta trazista garrantzitsuna, eta nik pentsatzen dut zigan egin zuena, are gehiago Elizondon, zen Elizondon izan zen zentro administratiboa, zentro politikoa, eta baita gehien biztanleria zuen herria, ezta? Orduan, karri zuten berrikuntza horiek, guk hemen Elizondoko elizari buruz konserbatzen ditugu hainbertze argazkia aintzinako elizak, eta hemen ikusten dugu zer nolako eliza zen, zegoen kokaturik aurre-aurrean, udaletxen dagoen orain aurre-aurrean, eta gero plaza, Elizondoko plazan, albo batean, muga egiten, orduan, izugarrizko, hemen ikusten duguna da, barroko garaian, 18. mendean egin zen dorrea, hori da ondorengoa. Baina, gero barnetikan ere, espazio zentrala eta hori da bertze zaugarria zutenak, hemen ikusten dugu ere gangak, lehen aipatu ditugu gangak, eta hemen ekarri dut Ziga Gartzain, Lekaroz eta Gartzain, eta hemen gaur egungoa Elizondon, zeren gaur egungo eliza Elizondoan gauzak batzuk kopiatuta daude aintzinako elizatik. Beraz, erran dezakegu, momentu honetan oso aro garrantzitsua bizitzen ari garela Baztanen, eta nola Elizondoko elizak 16. mendekoa, Kriston eliza izan zen, eta nola Italiatik ekarri ziren hain bertze elementu, bai arkitektonikoak, bai dekoratiboaren aldetik. Eta zer gertatu zitzaion aintzinako zer gertatu zen hori izan zen, gu beti Elizondon izan dugu Kriston kezka, eta hor agertzen da oso personai garrantzitsua, eta izan zen On Maurizio Berekotxea Oskoz. On Maurizio Berekotxea Oskoz izan zen Elizondoko parrokoa, Elizondarra zen, eta bere izan zen faktotun. Bera izan zen, oso garrantzia handi izan zuen, zen bazuen harremana estatuko hierarkia erlijiosoekin, eta baita Iruñako arzapezpikuarekin, eta, tartean, 1913an sortatu ziren Zoritxarreko uholde horiek, eta Kriston Zuntxipenak arri zuen, zeren izan zen ura, 3 metroko altuera, eta fango, lokatza, metro batekoa. Baina, hori ez zen bakarrik gertatu elizan, baizik eta udaletxean, eta Jaime Urrutiako etxe guzietan sartu zen. Den-denak konpondu zen. Urte berian, 1913an, ja konponduta zegoen, 29.000 pesta kostatu zuen, baina hori, momentu horretan baziren dirudun batzuk eta horiek ematen zioten bere dirua elizari, eta orduan bere testamentuetan utzi zuten dirua hori konpontzeko, eta hala konpondu egin zen. Baina, On Maurizio bazuen beti halako kezkan nola ez zuen espaziorik, zeren, kontutan hartu behar dugu, 1917an Elizondok bazuen 1.600 biztanle. Baina 16. mendean, eraiki zen momentuan bazuen 125. Beraz, biztanleria biderkatu zuen 13. Orduan, berak erabaki zuen botatzea. Gero hori ordaindu beharko zen, eta hor sortzen zen mezenasgo bat, momentu horretan indianoak,
indianok beti Elizondon eta Baztanosoan indianok izan dute kriston garrantzia, eta hor dugu adibide bat Braulio Iriarte nola bidali zuen 120.000 peseta. Claro, garai hartan hori zen kriston dirutza, baina bazen bertze bat orain arte ezagutuk ez genuena, eta da Martin Agirre, eta honek, emakume honek, bazuen kriston dirutza, zen bere senarra izan zen Donostiko alkatea, bera alarguna zen, baina heredatu zuen kriston heredentzia, eta orduan bera emango du 200.000 pesta. Eta gero Elizondoko Eliztar xumeak ere bere karpenak egin zituzten, eta iaia bertze 200.000, eta dena horrekin iaia ordaindu zen 900.000 pesta, garai hartako pesetak, hori orain ezin dugu ez da imaginatu ere, baina kriston dirutza egiteko eliza hori. Claro, pasatu genuen eliza txiki batetik, herriko eliza txiki batetik, eliza haundi batetara. Zen azken finean iaia beti erraten da, eliza honek aires katedralizioz daukala. Eta hori ez da esaldi egina, baizik eta horrela da, luzera badu 52 metruko luzera, zabalera 13 eta gurutzaduran 23, altuera 20 metro. Beraz, kriston eliza. Lino plazak, momentu horretan, Lino plaza da oso pertsonaia garrantzitsua, zen alde batetik da arkitekto arrasona, eta bertzaldetik Baileko alkatea, Araneko alkatea. Orduan, bera egin zuen, ekarri zuen pixka bat Frantziako ereduak, eta orduan aintzinako eliza zen torre bakarrekoa, eta orain pasatuko da Bidorrera, hemen ikusten dugun bezalaxe, Bidorre, hemen dugu eliza berria, eta orduan Lino plazak hemen egin zuen eliza hau eklektizismo barruan. Eta eklektizismo izan zen 20. mendeko lehendabiziko laurdenean zegoen estilo artistikorik garrantzitsuena. Eta estilo honek naztatzen du aintzinako estiloak, neogotikoa, neobarrokoa, neorrenazentista, eta horrekin egiten du estilo propio, gainera oso arranditsua, oso hundia, oso magnifizientea, eta horren emaitza da Elizondoko eliza. Erraten nuen nola Frantziatik eta Frantziako katedraletik dago hartuta eredua, zen geratzen dira bi elementu vertikalak eta horiek dira dorreak, eta gero erdiko egitura erdiraino heltzen da. Orduan kriston fatxada edo aurrealdea egiten da. Baita honekin batera, hori hemen horren aurrean badago bi lorategi haundi, hori ere oso Frantziako eragina nabarmena da, Bersailesko ditugun buruan Bersailesko lorategi horiek, eta horrek ematen diote garrantzia handia, magnifizientzia handiago eliza honi. Orduan guzti honekin egiten da eliza hau, ikusi dugu nola ordaindu zuten mezenazgoaren bidez, eta orduan konsagratzeko eta inauguratzeko 1928an, ekainaren 21an, etorri zen estatu mailan Vatikanoko aginterik nagusiena, el nuncio de su santidad, Don Federico Tedeschini monsignorea. Eta orduan, horrekin batera etorri zen Nilopolisko gotzaia, Iruñeko artzapezpikua, diputatu foralak, Iruñako alkatea, zer erranik ez, Baztango alkatea lehen aipatu duguna Lino plaza, eta alkate juratu guzie Baztangoak, eta kriston elizkizuna edo zeremonia egin zen 5 ordukoa, eta garrantzia handia izan zuen prentsa mailan garai hartan, zer erranik ez, Pensamiento Navarro, Diario de Navarran, baina heldu zen estatu mailare ABC egunkaria garrantzitsuenetariko bat, eta hor agertu zen ere
azalean. Eta hori, pues, kriston garrantzia zen ematea agertzean ABC egunkarian garai hartan. Bueno, Eliza, oso Eliza lehen aipatu dugun bezala hemen ikusten dugu ABC egunkarian nola agertu zen azalean, eta hori bai zela garrantzitsua. Portadan, ez? Portadan. Bai, eta gero, bueno, Eliza honek baditu bere barnean hainbertze artelanak oso garrantzitsuak, 16. mendeko gurutzifikatu bat, 16. mendeko Ama Virginia bat, errenazimentuko ezaugarriekin, orduan, ondare erlijioso barnekoa bai gero ere urregintza, orfebreria, zer erranik ez behirateekin, behirateak edo vidrierak, kasu honetan, behirateak, momentu horretan, behiratek egin zuten etxe garrantzitsuena izan zen Maumexan. Maumexan etxea zen Pariskoa, baina bazuen sukurtsalak bai Madrilen eta bai Donostian, eta torri ziren Elizondo egitera, eta hemen ikusten dugu nola badire 26 behirate, 26 vidriera, eta momentu honetan, estatu mailan ere, katedral guzti egiten ari dira bere vitralak, bere behirate, eta horiek dira momentu honetan, oberenetariko bat, haiekin batera, hain zuzen ere, kristonantza dute Murtziago katedralekin, baina gu pentsatu behar dugu, katedralek izan zuten tenplu nagusiak izan ziren, eta bazuten garrantzia, baina herri txikiko eliza honek, bazituen ere bere garrantzia, eta erakutsi zuen bere garrantzia, bai kanpotik, bai barnetik. Eta ja, galdera bat pertsonalagoa, nola bururatu zitzaizun liburu hau? Bueno, pues ni pentsatzen nuen, bazegoen hor utxuni haundi bat, eta orduan ondare erlijioso hori ezagurazteko egin behar genuen ikarketa, horrekin ezagutarazi, gero defendatzeko, ezagutzeko, defendatzeko, eta gozatzeko aldi berean, ezta? Eta itzakia, hasieran errandudan bezalaxe, pues izan zen mende hurrena. Baina, klaro, hor geneukan 16. mendekoa, hor ja ez dugu argazki batzuk besterik ez, baina ni artxiboan murgildu nintzen, eta artxiboan aurkitu ditut hainbertze gauzak interesgarria, eta hori dela eta gutxienez lortu dut berreskuratzea zer zen eta zer garrantzi izan zuen 16. mendeko eliza, gero gaur egungo eliza, eta honekin batera badira bertze gauzak oso garrantzitsuak eta dira baselizak. Elizondon baditugu bi baselizak eta dira San Pedro baseliza eta Santa Engracia baseliza. Herritik kilometro batetara, eremu zorogarria batetan, guztiz bukolikoa, hor dugu San Pedro eta Santa Engracia. Biak 18. mendeak dira, oso barroko herrikoia, barroko popularra, kikiak dira, baina oso maitagarriak, eta bat dituzte bere erretauluak ere, eta hemen liburuan agertzen dira ere baselizak eta barneko, hemen ditugu San Pedro, eta barneko erretauluak, eta hemen Santa Engracia, konserbatzen dituzte hori erretaulo barroko horiek, ere bai, eta orduan osatzen genuen, guk genuen daukagun ondarea. Eta horrekin batera hilerria, zer erranik ez, zen hilerriak eraiki egin zen, iaia urte urte horietan zen, 1923an. Baita ere, estilo eklektikoan ere. Orduan, hor agertzen diren panteoiak, batzuk neomudejarrak, bertze batzuk neogotikoak, badire kapilak, badire disko funerarioak arrazgarrantzitsuak, badire ere, aipatutako kapera horiek, eta eskulturaren aldetikan ere, Altunak izan zen eskulturgile funerario garrantzitsuenak Donostiarra, eta Elizondorat etorri zen, eta egin zituen obrak oso garrantzitsuak hemen agertzen diren bezalaxe. Eta bukatzeko, badugu hor kriston ondarea Asesantuko pausoekin,
dira obra, eskultura, obrak arras garrantzitsuak, ez dakigu zen ez dugu dokumentaziorik non egin zen eta bere egileak, baina naiz eta ez jakin, hor agerian uzten dute zer nolako kalitatea eta bikaintasuna dute, adibidez Kristo zutabeari lotuta eta jotzen edo kalbarioa edo errukizko ama edo Kristo etzana edo doloretako ama. Orduan guzti honekin, hori ere egin zen mende hasieran, ja oso mendearen hasieran, erraten du, 20. mendearen hasieran hasi zen, eta gero, Maurizio horrek ja 1916an ja antolatu zuen, gaur egun dagoen bezalaxe, pauso guziekin, eta baita ere mozorro guziekin, gaur egun agertzen den bezalaxe ere, santuko prozesio hori. Eta zu sortze prozesua ezakit noiz hasi zinen honekin? Pues duela urte batzuk, ja pentsatu nuen, Mendorroena ospatuko zela eta horren aitzakia, eta orduan pixka bat hasi zen arakatzen aber zer zegoen, baziren zerbait idatzia 16. mendekoa lehen aipatu dudan bezala Xezi Galekaroz eta Garzain, baina ni pentsatu dut, orduan orain egin behar dut Elizondokoa gehitu, errenezimentu Elizako multzu horri gehitu, eta horrexegatik hasi nintzen arakatzen pixka bat artxiboetan. Eta gero ja, azken urteotan, ja modu jarraian, ja jarraitu nuen, pixka bat borobiltzeko, eta ez egiteko gaur egungo Eliza bakarrik baizik eta ja biltzeko, ondare religioso osoa. Bertze horren bertze egin beharko genuke agian ondare zibilarekin, zen bastan osoan eta baita Elizondon ere badago oso ondare zibila arraspotentea, jauregiak, Armeniako dorretxeak, eta baina hori utziko dugu bertze baterako. Eta, behin idatzia dagoela eta ezakit aurkezpenekin. Bai, orain horretan gabiltza, atzo egin genuen Iruñako kasinoan, oso denok dakitzu ez ernolako areto historikoa duten, eta han bildu ginen benetan, jende hauniz, atzo, gaur bezala, egiten zuen kriston beroa eta ez zen hitzaldi baterako joateko modukoa. Hala eta guztiz ere, jendea hurbildu zen, gustora egon ziren, ezagutu zuten, zer zen ondaria eta egin genuen lehendabiziko aurkezpena. Liburu ere, orain liburu azokan, duela gutxi, egun gutxi ospatu da liburu azokan, Iruñako liburu azokan, eta egon da hainbertze postuetan, eta bihar, Ozilerian, eginen dugun Elizondon aurkezpenak, Elizondon izango du garrantzia handiagoa, zen azken finean hori Elizondarrendako eta Baztandarrendako dago idatzita. Eta orduan hor espero dugu, arratsaldeko 8etan eginen dugu, parrokia deituan, eginen dugu aurkezpena, hori izango da bihar da ekainaren 13, eta gero 20an, beraz, hurrengo Ozilerian, ja eginen dugu bisita gidetua. Gaur egunga, Eliza bisita gidatua, in situ aztertuko ditugu, eta gero ja hurrengo egunean, 21ean egingo zen, elizkizun erligiosoa, mendeurrena, etorreko da Gotzaia, eta, orduan, batez ere bihar eta 20an bisita gidatuarekin, emango dugu, eta gero, gu utzi dugu aurkezpenetan prezio simboliko batean, 10 eurotan, eta orain liburu denetan 15 eurotan salgai dago ja. Jaso dugu ere hainbertze diru laguntzak, Elizondoko herriak, Baztango udalak, Fundazio Fuentes Dutor, eta, horiek ekarpenak oso baliogarriak izan dira, eta orain faltatzen dena, salmentaren bidez,
eginen dugu. Eta jendearekin hitz egin duzu, ezakit Bai, harrera jaso duzu. Bai, bueno, pues atzo aurkezpena egin eta gero, pues jendea hurbildu zen, erraten zuen ze interesgarria zen, ez zuten ezagutzen, Elizondo zer nolako pues ondare erlijiosoa dugun, eta bihar espero dut, claro, Elizondon ja izango da bertze gauza, zen, bueno, pues Elizondarra ja irrikitan daude, eta ja batzuk erran didate, zeinen ongi bihar ganen garela, eta bueno, pues izango da unkigarriagoa, zen azken finean izango da Elizondarren artean, lagunen artean, eta haiek ja ezagutzen dute bere ondare artistiko religiosoa, baina bertze gauzak hemen agertzen diren adibidez agiriak, zenik liburuaren azken ataletan jarri dut agiri guziak, atera ditudan artxibotik agiri guziak, eta agiri horiek frogatzen dute hemen agertzen diren hipotesiak, eta orduan Elizondarrek ere eta Gaztandarrek izango dute parada hori den dena ikusteko, eta hori da ezagutzen ez dutena, eta bueno, batez ere 6. mendeko eliza. Bueno, pues orduan bihar espero dut lagunen artean eta Elizondarren artean pues egun politia eta goxo gotea. Eta liburua orokorrean zer da zuk espero duzuna? Orokorrean? Bai. Bueno, pues orokorrean pues hori espero dut, eta ja jendea pues ala transmititu dit, pues bueno, pues beren postazuna, zen azken finean egiten baldin baduzu hitzaldia, pues pasatzen da. Egiten baldin baduzu bisita gidatua, pasatzen da. Baina liburuan, hemen egonen da idatzita betirako, eta haiek ikus dezakete, kontsulta dezakete gauza guztiak momentu oro, eta gero, hemendik urte batzuetara ere norbait nahi baldin badu, edo norbaitek nahi baldin badu hurbildu eta pixka bat harakatu, pues hor egonen da obra, eta hori da liburu horren helburua ere, ez da hor geratzea pixka bat ja dena bilduta, zen hain arte bagenuen zeinbat gauzak arras dispersoak, baina orain dago dena bateratua eta hori geratuko da. Bai, denboran zehar iraungo du, ez? Bai, hori da asmoa, zen azken finean, demagun duela urrengo bertze urrena, ez gara egonen hemen, baina mende urrena, norbait agian ikusiko du ere zer egin zen eta nola dagoen dena bilduta, eta agian baten batek ere jarraituko du zerbait egiten eta gehitzen. Horituko dira zutaz, zure lanaz. Baina bai, ondare religiosoa Elizondokoa, hori da garrantzitsuena. Eta, Peio, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan? Bueno, jendean hurbiltzeko liburura, bihar hurbiltzeko Elizondorat, izango da lehen errandudan bezalaxe oso momentu unkigarria, goxoa, hor egonen gara lagunen artean, zen, atzo Iruñan zen pixka bat ofizialagoa, baina Elizondon izango da lagunen artean, eta seguru gozatuko dugula, eta hori da xedea eta helburua, gure ondarearekin. Zuri eskerrak eman, gurera etortzeagatik. Zuei divulgatzeko, zabaltzeko, eta xaloak egiten duen jokatzen duen papera handia kulturaren aldetikan eta kulturaren alde, eta baita batez ere gure zonaldean bastanen. Eta ea zer muz aurkezpenak, espero dugu ondo egotea. Espero dut ongi egotea. Ondo segitzen. Esker mila honit. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.